Ongi etorri, Nafarroako liburutegiaren izenean, eta barkatu, baina nire euskera oso txarra da, eta ez dut gaizki egin nahi. Orduan, gaztelaniaz, ez? Erderaz. Vale, dice el diccionario que estar a la intemperie es estar al aire libre y sin techumbre alguna. Estar al aire libre tiene una connotación alegre y positiva, y sin embargo, sin techumbre alguna ya nos lleva a otro territorio. Y las historias que nos trae este ciclo, Literatura a la intemperie, literatura Eguratz Gorrian, abordan situaciones en las que las personas se ven a la intemperie, precisamente, sin resguardo, y no solo físico, sino también y sobre todo emocional y social. La primera de las charlas, que iba a ser la semana pasada, el lunes del apagón, pues va a ser la que cierra el ciclo. Y hoy tenemos la oportunidad, otra vez afortunadamente, de contar con la presencia de Amets Arzayus para poner palabras a la vivencia de Ibrahima, uno de tantos hombres y mujeres migrantes a quienes nuestra sociedad aboca cada día a estar a la intemperie. Así que eskerrik asko Amets, gure gonbida pena onartzeagatik, y os dejo con Paco Roda, que es el coordinador del ciclo y quien lo va a presentar. Eskerrik asko. Arratsaldeon, eskerrik asko tortxagatik, ni jarraiko erderaz ere, eta gero ja Aitziber eta Arzayus euskeraz, ¿vale? Bueno, ya ha dicho, parte de la presentación la ha hecho Clara, acerca del ciclo Literatura a la intemperie. Sí que me gustaría comenzar explicando un poco por qué surge este ciclo y cómo surge y en qué contexto surge, ¿no? Yo también conocí a una persona como Amets, conoció a Miñán en un contexto de precariedad y de racialización. Yo trabajé durante unos años en el Ayuntamiento de Pamplona y como trabajador social, y conecté al cabo de los años con una persona que yo había estado con él, le había atendido durante 12 años, ¿no? Al cabo de esos 12 años de trabajo y de facilitar, de conversaciones, yo también, como Amets, me acabé haciendo amigo de Moncho Rejano, que es el personaje que debería haber iniciado este ciclo de literatura a la intemperie, y que precisamente es un personaje que escribió un libro, El que no ve, y que también es el protagonista de un documental que está ganando premios internacionales día sí y día también, ¿no? Se titula también El que no ve, y es un documental de Nacho Leuza, ¿no? Tendremos la oportunidad de cerrar este ciclo el día 26 de mayo con el documental, la presencia de Moncho y de las personas de la red, y yo mismo, que moderaré el debate, ¿no? Fundamentalmente, lo de la literatura a la intemperie también nos queríamos plantear a partir de los relatos que tienen que ver con la racialización, con la clase social, con las diferencias, con las identidades, que hay una abundante literatura de autoficción o una literatura selfie o una literatura, digamos, narcisista. Si esto puede ser aprovechado como una herramienta política, o por el contrario, estamos ante una literatura fagocitada por una literatura neoliberal al servicio del yo y nada más que del yo, ¿no? Por eso hay varios autores y autoras que escriben desde el yo, y que ellos justifican y ellas justifican que desde ese yo también es posible hacer política, como el lema feminista, ¿no? Hay otros que, sin embargo, dicen que escribir desde el yo contribuye a un individualismo cada vez más acerbado y a una negación de la colectividad y del nosotros, esa tercera persona con el que clásicamente siempre ha escrito la literatura, excepto en los últimos años, ¿no? Básicamente nos vamos a responder a lo largo de las 4 sesiones a estas preguntas, ¿no? Si esa literatura sirve, si sirve como elemento crítico, si sirve como sirvió el realismo social del boom latinoamericano, y si estas escrituras
al fin de cuentas son un arma de combate o por el contrario, bueno, pues están asimiladas por una escritura comercial, ¿no? La experiencia de Miñán, al igual que la del que no ve, yo creo que Amets nos lo explicará ahora, cómo se fragua Amets y qué relación tiene Amets con Miñán, y creo que por mi parte nada más, porque iremos conociendo, iremos las próximas charlas. Una última cosa, se me ha olvidado comentaros que tenéis el folleto del ciclo fuera, si queréis cogerlo, y también en la biblioteca ha preparado un centro de interés con documentos, con libros, sobre todo, en torno al tema. Arratsaldeon, piztuta dago? Bai, ez da. Bueno, ongi etorri literatura egurats gorrian ziklora. Pakok esan duen bezala, iragan astelenean behar zuen hasiera izan ekimen honek, baina bizi izandako itzalaldia dela eta tristuraz, bertan bera utzi behar izan genuen hasiera ekitaldia. Beraz, bueno, gaurkoan pozarrez hartzen zaituztegu aretonetara hurbildutako denak. Aipatu den bezala ere, literaturak ez ditu soilik historia kontatzen. Eraldaketarako tresna ere behar du izan. Eta balio dezala ziklo honek, hain zuzen ere, egunero, iraunten duten eta luzaroan, itzalpean, itzalaldian, bizi diren bizitza hoien guztiez jabekuntza har dezagun, jabetzar dezagun hemen gaudenok. Aipatu dute Miñán liburua, aipatu dute zelako eraldaketarako tresna izan daiteken literatura, niretzat ezinbesteko liburua da Miñán, eta inoiz baino beharrezkoa gaur egun. Literatura maite dugunontzat liburutegiak gotorleku dira. Normalean bakarka eta isilpean egiten dugun literatura jarduerarako obren eta hitzen gotorleku dira liburutegiak. Eta plazera da horregatik normalean bakarka egiten ditugun irakurketa hoiek gaur kolektibotasunera eramatea. Eta gaur ona ekarri gaituen liburuak badu hortatik asko. Izan ere, Miñán liburuak Ibrahimak berak bakarka bizi izandakoa, jasandakoa kontatzen badu ere, ezin dugu ahaztu milaka direla Ibrahimaren antzekoak pairatzen dituzten lagunak eta bizitzak. Askotan, historioiek ez zaizkigu iristen, hoietako eske ere itsasoan bizitza galtzen dutelako. Eta askotan, edo sarri, historia horiek iristen zaizkigunean ez ditugu kontatu nahi. Agian horrek jendarte gisa, gizarte gisa dugun erantzunkizuna begibistan uzten duelako. Baina hoietako bizitza bakoitzak bere lekua beharko luke. Eta gaur beraz, Ibrahimak bakarrik egindakoa migrazioa den kolektibotasunera eraman beharko dugu eta duen garrantzia emango diogu gai honi. Amets Arzalluz Antia, kazetaria, bertsolaria, idazlea, arratsaldeon ongi etorri eta esker mila. Bai, arratsaldeon zuei. Mila esker hitza hartuko duzu, baina mila esker bai hurbildu zaretenoi, bai antolatzaileei. Nik egin ezakena da neure ahotsetik hitzein, neure ahotsetik erantzun, naizta liburua baden alegin bat beste norbaiti ahotsa emateko. Eta maiz hainbeste behintzat leku, bisibilitate eta bereziki volumen ez zutenei ahotsa emateko. Ziur galdera batzu behar bada Ibrahimak erantzungo lituzkela bere gizan eta hobeto, nik neri dagokidana erantzungo dut, ez da naizaren bozera mailea, nere ahotsetik pixkat iruditzen zaidana erantzungun. Neure esperientzitik hitzein ezake, haren ahotik ezin dut hitzein, baina nere irudipenetik eta dugun harremanetik erantzungo dut, hori bai, alegia ez dut lizentzirik haren bozera maile izateko, baina neure irudipenetik egingo dut. Bai, gainera, noizbait entzun dizut, eta Ibrahima elkarrezetaren baten entzuteko aukera izan dugunok, somatzen da hori. Baduela Ibrahima kontatzerakoan olako oralitate eta literatura egiten duela berak kontatzerakoan, ez? Gero hitz egingo dugu zehazki liburuaz, baina hasiko gara Pakagok aipatzen zuen horretatik, ez? Esan bezala idazlea izateaz gain bertsolaria zara. Azken urteotan nabaria izan da bertsolaritzan gaiei dagokionez eman den eraldaketa, ez? Gai sozialak eta bestelakoak plazara eramaten.
Bidiziplenek daukaten publikotasuna kontutan hartuta, zenolako papera, zenolako ardura duzue plazetan edo liburu dendetan edo liburutegietan zuen hitzak usten dituzuenok ahaztutakoen historioari dagokionez, aterperik gabeko hoiei dagokienez? Bueno, ardura bakoitzak du berak pentsatzen, sentitzen eta norberak dituen kezkekiko, ez? Orduan, zeure kezketako bat baldin bada pixka jende desanparatua edo marginatua eta zorigaitzez esango nuke ez dagoela gero eta gutxiago. Pixka saiatzen zara hurbiltzen begia, hurbiltzen, zure ahotsa, gero egia da azkenean, taulotua dago lehen pakok zion hartatik, gero geuk nik neure bizitzatik, neure filtrotik hitz egiten dut, baina neure kezkak bai daude horri loturik. Azken finean uste dut hemen hitz egin genezake migranten kolektiboari buruz ezin desanparatuago daudenak eta gainera esango nuke nahiko jazarriak ere, diskurso aldetik ere, gero eta gehiago. Ze esango genuke gai, feminismoaren gaiaz, eta hainbat gai sartu genitzake, zoritxarrez marginatuen zakuan, nik esango nuke baita ere euskalduna askotan gelditzen dela marginatuen eta baztertuen zakuan bere herrian ere. Orduan, pentsatzen dut nik kondizio horrek, azken finean nik naizta nere gurasoak Euskal Herri barruan bizilekuz mohitu ziren alabeharrez. Ni sortutako lekuan bizi naiz, eta suerte izan dut ez migratu beharrik izateko inora, ez. Ni mutikoa naiz eta mutikoaren begietatik eta gorputzetik bizi izan dut bizitza orain arte. Naiz eta inguruan feminismoaren gaiak jorratzen dituen 1000 egoera bizi ikusi eta sentitu izan. Esan behar dudana da, bai euskaldun bezala sentitu izan dut nik bazterrekotasuna, eta behar bada bazterrekotasun hori sentitzeak pentsatzen dut batzutan sensibleago egiten zaituela, bestelako bazterkeria batzueri begia botatzeko, gero zeure izakera edo zeure heziketa ere egongo da hor. Hasteko dudari gabe migrazioaren gaia inguruan ibili izan dut, ni mugaren ertzean sortu nintzen, Hendaian. Egia da muga horri ikasi nuela euskaldun baten begietatik begiratzen, eta enintzela hainbeste. Beste nunbaitetik eta bereziki beste kontinente batetik zetorren persona baten begien atzean imaginatu, kezkatu berez, gehiegi muga horrek euskaldun bezala unkitzen ninduen, baina Hendaian sortu izanak gaur egun han inguruan bizi izateak eguneroko eszenak erakusten dizkizu, eta hor zure bizitza badoa kezka hortaz kargatzen eta inguratzen eta korapilatzen. Orduan bizi baldin baduzu, bersotan ateratzen zaizu bizi duzun hori. Buruan darabiltzuna, gorputzean darabiltzuna, idazterakoan berdin. Nik ez dut uste ardura bat eskatu behar zaionik bersolariari, idazleari, bereziki desanparatuen gaia jorra dezan, bereziki halako gai jorra dezan, duen ardura da bere kezkabideak askatzeko, bakoitzak kezkak horti baldin baditu, eta minberatzen hauen gaia hori baldin bada, eskatu behar zaiona da pixka bat, nire ustez, beretik kantatzeko. Azken finean sinesgarritasun gehien uste dut zeure barrutik ari zarenean duzula, eta gaiek naizta aruntz, onuntz mogitu bersotan adibidez zure zangoak, nire ahotsean beti dago nire baitatik zerbait, eta nire baita bada kasu hontan migrazioaren gaiaren inguruko kezka, eta bestelako orokorrean desanparatuekiko kezka ere bai. Kezkatzen hau, mintzen hau, egin berean motibatzen hau, horri ahotsa emateak, eta behar dudana da nik noski neure bizitzatik eta neure posiziotik kantatzen dudanez sinesgarritasun pixka bat izan, geure kontrasteak ere azaleratzeko, azken finean, eta egin batean horri loturik dago, liburu hau ez da neuk bakarrik idatzia, neuk bakarrik publikatua, liburu hau Ibrahimaren bizitza da. Ibrahimaren historia da eta historiaz batera bere memoria eta bere memoria hori askatzeko modua. Alegia ez da historia bakarrik bada estilo bat baita. Ahozkotasuna aipatzen zuen, hau berea da. Horregaitik nik, idazle edo eskuak jartzeko lan hori egin ezake, baina autorea ni bezain bat edo gehiago bera da, eta pixka bat uste sinesgarritasun horri eusteko beharrezkoa dela bakoitzak bere lekua. Eta bere neurria, zein den jakitea, eta kasu hontan ezinbestekoa zen bion izenean egotea. Orduan, nire ardura bai da,
ni mintzen nauen munduaz, ni mintzen nauten gaietaz kantatzea, idaztea, eta hori da nik sentitzen dudan abintzat. Bai, egia da, azkenengo urteotako literatur fenomeno bat ekarri dugula gaur ona, eta nik aipatu nahi nuen, Amets Arzaiu Santia dela egiletako bat. Ibrahima falta zaigu, eta gainera, zu badakizu, askotan leku askotan ari diela, Ibrahima eraman nahian, protagonismo handiak entzen dizu, esan dugunagatik, gero sartuko gara gehiago historian bertan, baina kontatzeko moduagatik, naiz eta oraindik ere eta aipatuko dugu gero nola apurtzen den historia kontatzen duen momentu baketzero. Aipatu duzun guzti honek gogoratu dit gauza bat, eta da begira feminismoa aipatu duzu, Sarri. Euskarak eta Euskal Herrian feminismoak duen pisuan edo izan duen bilakaera azkenengo 2 hamarkadatan aipatzeari harira, badaude kazetari askok Berria egunkarian bereziki lan egiten dutenek, handik sortu dutela kazetaritza edo kazetaritza feminista. Eta Sarri aipatzen dute ere, feminismotik eta euskaratik, alegia, gutxietziak garen leku batzuetatik errazagoa dela, ez? Murrizketa horiek ikustea, eta nolabait aholduntzen gaituzte, ez? Baztertua izate horrek nola laguntzen zaituen ikustera bazterketa arrazoi asko, ez? Emakumea izatearen izaten dela, izan daitekela LGTBI, euskalduna izatea, euskal herritarra, eta nola ez ja sartzen baldin baditugu bestelako puntuak, beste kontinente batetik etortzea, beste azal edo kolore bat izatea azalean, eta horrelakoak. Aipatu duzun hori guztia, Amets, kontutan hartuta, baina ze punturaino dauka aktivismoak zer nolako garrantzia dauka aktivismoak zure jardueran. Ze gero ikusiko dugun bezala, zuk Ibrahimari hitza ematen diozunean, berak bere historia kontatzeko, aktivismo batetik zadoz ere, militanteki ere egiten duzu, hain zuzen ere mugak suposatzen duen horrek markatuta, ez? Edo bertan gertatzen dena ikusita, ez? Sarri Europara iritsi nahian, kasuntan, ez da hola, baina Sarri Europara iritsi nahian, Euskal Herrira iristen dienak, baina ez dutenak gainera Espainiar estatuan geratu nahi, bezik eta frantsesera, jo nahi dute, eta zu muga horretan zaude. Nola markatzen du aktivismoak? Bai, aktivismoa edo nola baiteko elkartasun mugimendu baten parte izatea, nola nahi baldin bada militantzia. Egia da, pixkat, aktivismo horri sustraiak bilatze aldera, nik heziketa bat izan dut etxean, gure familiaren historia ere hor dago, iparraldeko ikastoletako aurra naiz, eta ikastolak gaur egun ere oraindik, eta asteburu honetan da herri urrats, ezin daitezke ulertu, arima militante hori gabe oraindik ere. Orduan militantziaren kultura gehiago gutxiago guk inguruan bizi izan dugu eta aski gauza naturala izan da. Hizkuntzaren gaiari lotuta eta hainbat gairi lotuta hizkuntzaren ingurukoak. Hortigia pasata migrazioaren gaira, adibidez, muga ertzean bizita. Zuge egunero ikusten duzunean eta migrazioaren bidea Euskal Herria zeharkatuz eta konkretuki adibidez Irundik Hendaiara. Pasaz, migrazio konkretu bat da, hau esan dezagun Afrika, Saharazpiko Afrika, mendebaldeko batez ere migrazioaren bidea. Naizta esan godut da behar bat datuekin gero azaldu genezake, baina Irungo Harrera Sareak ia 7 urteko bidean, orain udaran beteko ditu 7 urte, Afrikako mapa osoa marraztu dezake, ezagutu duen jendearekin. Esan dut gainera, Afrikako mapa osoaz gainera, Afrikako mapan guri erakusten ez dizkiguten lurralde, kultura, hizkuntza, nazio asko marraztu ditzake Irungo Harrera Sareak ezagutu dituen persona ahots eta gorputzekin. Eguneroko errealidade bat dau duela 7 urte eta gaur. Jendea iristen da gauetan, goizetan, arratsaldetan. Irungo Harrera Sareak gaur egunero badu bere kanpamentu base txikia Irungo udaletxe aurrean, egunero horrezago larunbatik iganderik, astelen aste arte, ez dago Gabon egunik, ez dago abuzturik, egunero urte guztian zehar. Orduan zuk egunero ikusten duzunean bidasoa gaineti baldin mazabiltza, pairamen hori, ezintasun hori, arrisku hori, bildur hori jendearen baitan egunero ikusi bailiteke. Orduan, horrek tira egiten du nolaz baitez, nik uste dut, ni hangoa naiz kasualitatez, eta egunero ikusten duzun zerbaitek gehiago
nolabait gehiago hotxe egiten dizu eta hurbiltzen zara. Orduan ni hurbildu nintzen Irungo Harrera Sarea 2018ko uda bukaeran ja abiatua zegoen mugimendua. Mugimendu improvisatu bat. Egunero gertatzen ikusten hasi zen horri norbaitek erantzun behar ziolako eta inork ez ziolako erantzuten. Ez instituzioek, ez inguruko alderdiek, elkarten, eta orduan jende bat hasi zen mugitzen, batez ere ikusten zelako Irunaldean migrazio bidean zetorren jendea, gazteak oso gazteak eta batzuk gazteak baino gazteagoak oraindik. Desorientatuta, galduta, eta hola hasi zen bere burua improvisatzen, ez? Eta nik medioetatik izan nuen horren berri, nik maiz pasatzen izandik berso saioetara bidean, bueltan, ikusi eta ikusi momentu batean zure basoak gainez egiten du, eta hola hurbildu nintzen 2018ko uda bukaeran. Eta orduan hasten zara parte hartzen, aktivismoa, ezakit militantzia, elkartasun bat, zu bizizareneko leku horrek deitzen zaitu. Eta orduan Ibrahima iritsi zen, beste hainbat eta hainbat iristen diren bezala, milaka iritsi diren bezala, guk ia 7 urteko bide hontan asko borobilduz, esango dut, 40.000 persona baino gehiago ezautu ditugu. Eta bada hilabete batzuk kopuru hau esaten dudala, beraz 40.000 baino gehiago, puskaz gehiago. Iritsi eta beren bidean segitu nahi duen jendea. Hola klasikoena botatzeko gehienak Pariserako bidean, eta seguraski familiko norbaitekin elkartzeko. Eta gero beste 1000 kasuistika, baina klasikoena behar bada hori da. 40.000 persona baino gehiago, libre zirkulatu nahi dutenak eta ezin dutenak, eta nolabait kokatzen, orientatzen eta laguntzen alegintzen garenak. Oinarrizko behar izan txiki hoiei erantzun eta aldenari erantzun. Ia denek bidean segitu dute, batzuk segituko dute, denei esplikatzen zaien oinarrizko informazio bat da, baduzu eskubidea, noski nahi baldin baduzu, behar duzun lekura joateko. Ea uzten dizuten, baina gugatik zoaz behar duzun lekura, eta hau da informazio guztia zuk bidean segitzeko. Baina baduzu eskubidea nahi baldin baduzu hemen gelditzeko. Edo gelditzen saiatzeko, alegia asiloa eskatzeko, nornaik badu eskubidea. Oso garrantzitsua dago esplikatzea haiei, zeren eta Europako legedia batek dio, Dublingo protokoloa gain zuzen, migranteak bakarrik asiloa eska dezakela Europara sartu deneko ate hortan, alegia. Sartu baldin bada estatu Espainiarreko atetik, Andaluziatik edo Kanarietatik gaur egun bezala sartzen badira, ez dezakete gero, ez Frantzian, ez Alemanian, ez Belgikan asilorik eskatu, atzera entregatuko dituzte. Hori esplikatzen zaie jakiteko zein egoerari egingo dioten aurre. Hala ere, esango dizuet, jakinik hori, eta behin bidasoako muga zeharkatuta askoz komplikatuagoa izango dela. Egoera regularizatzea, poliziaren jazarpena hasiko dela, hau eta bestea, 40.000-tik, borobilduz baita ere 41 persona izan dira gelditzea erabaki zutenak dutenak, eta horietako bat Ibrahima. Eta harek orduan hasten da asiloaren prozedura luze bat. Eta hortaz, ari ginen Ibrahimak asiloa eskatu zuen, eta gu hortarako hasi ginen, ni hortarako hasi nintzen, bere haurtzaroaz, bere bideaz, bere arrazoiez galdezka, bere hortarako hasi zitzaidan, bere historia kontatzen ez liburu bat idazteko, baizik eta bere asiloaren prozeduran, nola bere historioa kontatu behar zuen komisaldegian, historiorik ahoz kontatu behar zuen erako edukiz ezan idatzizko makulu txiki bat. Hori da gure liburua. Etzen hau, baizik eta liburu honen muina da bere asilo eskararako laguntzeko txosten txiki bat. Orain sartuko gara horretan, bai komentatzen duzun hori, kasualitatez jaio garen tokian, hemen adin bat daukagunok, gogoratuko duzu Irungo Beti Mugan taldea, izenekoa. Nik orain gaur egun pentsatzen dut Beti Mugan talde horrek zuen izenak dela milaka lagun hauen bizitzare beti egonen dira mugan, berdin dio fizikokin non dauden, esan duzu gainera behin Estatu Espainola pasata bidea zailagoa izaten dela, baina beti jazartuak, beti mehatxupean, beti torturatuak, kolpatuak, atxilotuak bereziki izateko arrisku horretan, eta sartu aurretia Ibrahimaren historioan. Nik esaten baizut amets gaietak eta informazioa. Zu badakizu zertaz ari garen 7 urte dira Irungo Harrera Sareak horrelako lan egiten duenetik, esan duzun bezala astelehenetik igandera ez dago jaiegunik,
Irungo udalaren parean egiten dute, ze ardura dute instituzioek eta ze ardura du gizarte zibilak. Lehen bai aipatu diguz ez, norberak ezin zaiola inori eskatu, baina zenolako ardura dugu gizarte zibil bezala eta zenolako ardura dute instituzio kontutan hartuta hori Irungo Harrera Sarea Irungo udalaren parean kokatzen duela bere kanpamendu nagusia nolabait esateko. Bueno, Irungo Harrera Sarearen kanpamentu nagusia hasieran gaztetxean zen, baina gero aspalditik Irungo udaletxe pare-parean egiten da, begibistan, plazan, aterperik gabe, naiztan liburutegi bateko adonolako aterpe txiki bat, eta hori da modu bat azkenean ardura hori nolabait enplazatzeko instituzioak zu hor norbaitek beharko liokela erantzun egoera bati, eta nik uste dut nahiko modu arinean erantzuten diotela. Eta kasik batzutan pentsatzen dut favore bat egiten diela gizarte zibila gutxura bera ordenatzen baldin badu egoera hori, baina bueno, ez dugu egiten inori favore egiteko, ez dugu egiten inori mesederik egiteko ez baldin bada heldu den jende horri bere beharretan laguntzeko, eta gero datozen ondorioak, baina uste dut horietan pentsatu gabe badagoela urgentziazko egoera bat eta horregaitik egiten dela. Instituzioek biztan dena beharko luketela nere ustez ardura handiagoa eta adibidez zoritxar handi bat gertatzen denean azken hilabete eta urte pare bat ontan behar bada gertatu ez bada ere denbora gutxian izan ziren zoritxarra handiak. Batetik, bueno, muga zeharkatzea gero eta zailago jartzen ari zirelako. Orduan, bueno, desesperazioaren desesperazioz, joan beharrez den bidetik abiatzen dira, eta orduan edo errekatik, edo trenbidetik, eta izan ditugu heriotzak. Eta orduan bai instituzioak azaltzen dira nolazpait enplazatuz ez, Europako instituzioak, harien migrazio politika, estatuak gora otik daudenak, eta hotza altxaz, bai Irungo alkatea edo Irungo udala, Hendaiakoa berdin, baina nik uste dut hori pixkat, ahazten denean nolabait beren egunerokora itzultzen direla eta nahiko ezakit hitza den, baina komodo bizitutela hau, edo behintzat ez mina hundiz, zeren eta ez dago olako erantzunik. Orduan instituzionaletik nire ustez hurbileko instituzioetatik ez dago egoerak eskatzen duen neurriko erantzunik inundik ere, eta urruneko instituzioetatik esango dut badago egoera hau sortzen duen politika bat, eta hau da Europaren migrazio politika. Europaren migrazio politika gaur egunez Europatik kanpo eta Europa ertzean beren mugak kokatu, finkatu eta ordaintzeko alegin bat da. Libiari ordaintzen zaio, Marokori ordaintzen zaio, Turkiari, Mauritania eta Tunisiarekin ere tratuak egiten dituzte. Milioiak eta milioiak, eta zer da ordaintzen dena, hori hor galtzen da pixka bat, zeren eta gero Libian ze gertatzen den hartzen baldin baduzu, eta hori informazioaren putzu beltzetan galtzen da, baina migranteak kontatzen baldin badizu, Ibrahimak kontatzen duen bezala, ikusten da Europako migrazio politikarekin, ze gertatzen den Libian, hor badago ardura zuzen bat. Ardura zuzen bat dagoen bezala, Mediterraneoan jendea erreskatatzera joaten den jende eta gaur egun gobernuz kanpoko erakundek egiten dute, Aitamarik bezala edo Open Armsek bezala edo, gero eta zailago jarri, elkartasun mugimendu hori dena, bizitza salbatzean datzan elkartasun hori dena, gero eta portu urrunagoak esleitu, gero eta arazo judiziala handiagoak, kriminalizazioa, hor instituzioek egiten dutena da, migrazioaren sufrimentua, bortizkeria eta kasik heriotzaren politika bat esango nuke egiten dutela. Hau instituzio urrunagoak, baina instituzio urrunagoetan hurbilak ere parte dira eta hau dena piramide bat da. Nik herritar bezala bizi dut hau, eta herritar bezala berriz uste dut denetik badagoela. Denetik badagoela, Irungo Harrera Sarea eta Irungo Harrera Sarean fokalizatzen da maiz, baina iparraldean ere badaude adarrak, badaude talde periferikoak, Baionarainoko bidea laguntzen dutenak, iparraldean barne kaldera joan ezkero. Hau dena da transitoko migrantei laguntzeko esprineko lan bat, zeren egun batean datoz, bieramunean doaz. Hain erresa ez da, baina xamurragoa ez dena da, eta iparraldean badaude hainbat talde, eta nahi nuke aipatu baita ere, migrante, familia bat, herri batera iritsi, kokatu eta
instalatzen lagundu eta bizitza proiektzio bat hartzeko taldeak baita ere. Badago gizarte zibileko parte bat, bereziki aktibatua, sensibilizatua, eta badago beste parte handi bat, ez duena begiratzen edo zeharka edo okerreko begirada bat egiten duena, denetik badago. Denetik badago, eta maiz galdetzen diate, ze iruditzen zaizu, ze jendearen jarrera aldatu da, edo honekiko zaila egiten zaitegi esan, denetik ikusten dut. Uste dut badaudela alde positibo, baikor, sensible, abegikorrak, harrera politika baten aldeko benetako aleginak, eta badago, hauteskundei begiratu besterik ez dago ez. Bestelako pentsamentu bat eta migrazioaren gaiarekin uste dut, beldurretik elikatuta, ideologia beldurgarri bat baitara. Bai, heriotzaren politika aipatu duzu ez, nolabait Europatik datorren eta gero gure bi estatuetan eta gure lurraldetan maila txikiago baten aplikatzen diren politika horiek dira, inkluso harago joan da, ez, beldurraren politikak ere, Mediterranea aipatu zu, Elena Maleno aktivista aipa genezake, nola zigortu duten, Euskal Herrian ere badira epaituak direnak hain zuzen ere elkartasun hori adierazteagatik, eta zer eta bizitza trata egotzita, esan nahi dute oso delitu latzak eta larriak, ez, egotzita nolabait ere, gizarte zibil hori beldurtu nahian, ez, atzera bota nahian. Zuk aipatu duzu, hau poliziarien aurrean, ez, deklaratzeko dosier bat egin behar zuen Ibrahimak, eta orain sentatuko gara Miñan liburuan, eta horretan lagundu behar zenion, ez, eta aipatu dugu milaka lagun ikusia zenituela, edo ondaka, dosier hori bete aldera, dosier hori egite aldera, zerbait gertatu zen, edo zerbait somatu zenuen, eta dosier bat izatetik gero, liburu bihurtzeraino egin du bidea, eta gero liburu izatetik antzeslan izateraino ere, orain dela gutxi gainera Gaiarre antzokia bete zen hemen Iruñan, Miñan antzeslanarekin. Nola ikusi zenuen hori, nola sortu zen, zera hori zuen artekoa, kontutan hartuta ere, zera hizkuntzaren zailtasuna? Bai, hizkuntzaren aldetik Ibrahimak eta biok frantsez egiten diogu elkarri nagusiki. Ibrahimak euskara zerbait ikasi zuen eta moldatzen da pixka bat, esan dezagun minutu bat, 2 minutu, eta alegintzen da dakien hori erabiltzen. Ni pularrez pixkat gutxiago, baina igual minutu bat. Hortik aurrera ja frantsesez egin behar izaten dugu, hor gure herrien historiak hor elkartzen direz, hori txarrez. Txosten hori egiten hasi ginen, eta txosten hori egin genuen, beste hainbatekin egin genuen bezala. Ez askorekin, zeren eta azkenean gelditzen saiatzea erabaki zutenak, esan dut oso porzentaia oso txikia izan da. Eta porzentaia txiki hortatik denak ez zeuden prest denak ez zuten aski indar beren historia kontatzeko, hau ere beste bat da. Behar du indar bat eduki, behar du konfiantza, zentzu bat izan behar du, historia hau askotan isilik iristen da eta isilik joaten da. Bai, barkatu amets, berak akaso, ez zuelako Europara etorri nahi, hori etzen bere asmo, baizik eta berak egiten duen Afrikardia zeharkatuz egiten du Miñanen bila, bere anaia txikiaren bila, eta beraz horregatik akaso asilo eskaera hori, ez zuelako asmorik Paris batera iristeko adibidez. Bai, Ibrahima konkretuki esateko nik ezagutu nuen urri bukaeran 2018an, Irungo tren geltokian, eta kontatu zidan etzela egun hartan iritsi bera, baizik eta 2 egun lehenago, Ibrahima Hendaiara pasa zen, gau batez beste 4 lagunekin, bidean egindako lagunekin, beste lagun haiek seguraski Parisera edo Lilera edo Nantesera edo norabait joango ziren, askotan destinu konkretu bat da persona bat, familiko bat, lagun bat, gehienetan, beti ez. Eta Ibrahima berriz, ez daukazunean destinu konkreturi, bidean egindako lagunen pausoari segitzen diozu. Ibrahima pasa zen Hendaiara, eta Parisera iritsiko zen behar bada, polizia gelditu ez balu, Hendaiako geltokian, gau hartan, 5 ziren, 2 gelditu zituen, bat Ibrahima, eta Irunen utzi zuen hortxe. Hemen tabladu horren azpian utziko banu bezala, esan ez zu horreon zindezke, baina ez begiratu alde ontara. Hola egiten dute, hola utzi zuten, hola gelditu zen. Ibrahima nora ezean zebilen, eta orduan horreatik ere noski Irunen pixkat egoeraren berri jakin zuenean, ze aukera, edo aukera ezagit, baina ze ate jo zezaken,
esan zuen, bueno, ni hemen gelditzen saiatuko naiz, eta asiloa horreitik noski. Orduan, gu hortan hasi ginen, txostentxo hori egiten, egia da asilo bidean bere historia ahoz kontatzeko hitzordua eman zioten, kasu honetan Donostiko komisaldegian, Polizia Nazionalarenean, 10 hilabetetara, ez bat zeukan demora, pentsatzeko eta ordenatzeko. Eta hasi ginen pixkat, egun hartarako idatziz, baina bizpairu horriko txosten bat, besteak ala egin izan ditugu, batzutan horri bat, 2, 3 jendeak ere kontadakizukena, ez da bat ere errexea, migrante batek bere korapiluak askatzea. Askotan bere buruari kontatu nahi ez dizkion gauzak dira. Orduan beste inori, ez da bat ere xamurra. Zentzu bat izan behar du, eta zentzu horrek indar pixkat eman behar dio, eta kasu honetan zentzua zen, asilo eskaera hortan laguntzeko txosten txiki bat. Hori zen hasierako zentzu apurra. Hortik hasi tiraka eta hasi zen kontatzen. Eta goratzen naiz oso hasieratik nola esan zidan behira ni Europa nago, baina nik ez nuen Europara etorri nahi. Lehenengo pixkat kolpea izan zenez, logika bat hausten dizu, zeren eta zuk migrantei behiratzen diezu, ulertzen dituzu, beren bidea irakurtzen erakutsi dizute, noski denak datoz behar bati jarraika eta seguraski ez behar bat zuen gandik iesi, baina Europarako bidea planifikatuz. Hori izan zen, Europara iristea planifikatu gabeko bide bat eta Europara iritsia hori izan zen bizkat harrigarria. Baita ere esan behar dut, ez dago esan beharrik inor ez dela bere gogoz abiatzen, bere etxetik, lurretik, familiatik, ez baldin bada turismoa egiteko edo abenturara, inor ez da bere gogoz abiatzen, beraz planifikaturik datozenak ere, denak dira beren lurrari bularretatik kendutako aurrak hori ziur. Baina Ibrahimaren berezitasuna gainera pentsatu gabe, nahi gabe eta planifikatu gabe. Orduan eri erakutsi zidan, historio honek erakusten dit guri erakutsi diguten logika horren atzean beste realidade asko daudela. Bat historia aski berezia. 2, azkar konturatu nintzen, bazeukala kontatzeko modu oso partikular bat. Batzutan erdi poetikoa, beste batzutan deskripzio motz batzu, baina hitz gutxirekin esplikatzen zizun eszena bat biziarazten zizun, gero isili gelditzen zen, neurtzen zuen isiltasuna ondo, hor ikusten zen ahozkotasunaren, pentsatzen dut tradizio baten ondo sakon bat, eta gero bere gaitasun bat, literatura bat, bera kontziente izan gabe. Esan behar dena da, Ibrahima bakarrik ez, Ibrahima datorren lekutik datozenak normalean ahozkotasuna oso bizirik dagoen lekuetatik datozela, naizta frantsesa ez beren hizkuntza nagusia izan. Seguraski beste hizkuntza batean pentsatzen dute. Eta frantses prekario bat ekarriagatik ere, edo aberatsago bat, gai dira ahoz ordenatzeko, neurtzeko isiltasuna arnasa hartzeko, irudi bat poetikoa kolpez ateratzeko esaera bat. Orduan goratzen naiz lehenengo egun hartan esplikatu zidanian galdetu nionik ea goratzen zen eskolan eta ze bizipen, ze oroitzapen zituen eskolatik, eta esan zidan eskolan 3 gauza ikasi genituen. Esan zidan, ikasi genuen bidea zeharkatzen zu, behiratzen zu ezkerrera, eskubira zeharkatzen duzu. 2, esan zidan, ikasi genuen jendea errespetatzen, jendea errespetatzen duzu hori holaxe da, takitxo. Eta 3, da hasi zen pentsatzen gogoratu nahian, eta bila, bazter batera, bestera, gogora, behera. Esan zen, 3, ez naiz gogoratzen, baina uste dut importantea zela. 3 gauza horiek ikasi genituen. Esan nuen, ze modu berezia erantzuteko nire galdera simple bati, ze benetan nik inoiz entzun ez nuen erantzuna artikulatzeko modu bat, bere planifikazio instintiboarekin, bere oroitzapenak, bere zerrendatzeko modua, gero etzen gogoratzen 3. baina alare zakuan sartzen zuen, eta orduan konturatu nintzen, hor bazeola zerbait, eta ni, berso munduan nabil, eta bersoa da nere bizibidea eta bizi modua baita ere.
Eta orduan ahozkotasunarekin hor konexio bat hartzen duzu, eta ni benetan harritu ninduen eta impactatu ninduen, eta hor ikusi nuen, bazegoela histori bat, eta historiaz gain, eta historiaren gainetik, kasik, bazegoela kontatzeko modu bat, izugarri indarsua, berezia, eta partikularra, definitzen oso zaila. Orduan hor ikusi nuen, bazegoela naizta Ibrahimak idazketa ez zuen menperatzen, bazeukala literatura bat. Eta orduan, txosten hori, ohartzen zarenean badagoela histori bat ez, histori hori kontatzeko estilo bat, ahots bat badaukala hain berezia, eta gero azkenean hirugarrena uste dut funtsezkoena dena, harreman bat sortzen da azkenean, hurbiltasun bat, konfiantza bat, berak ere gauzak sakonago kontatzeko, nik ere behar bada energia gehiago jartzeko hortan. Zergaitik ezagizu batzutan kimika gehiago, bestetan gutxio Ibrahimarekin izan zen kimika hori, harremana, eta orduan ikusten dut txostenetik liburura horrek eramaten gaituela pixkat bat historiak, 2 estiloak eta 3 bereziki, harremanak, baina bai 40.000 baino gehiago ezautu baldin baditugu, etortzen den edozein migrantek, badakar liburu bat nire ustez, bere baitan, bere motxila txiki hortan, seguraski inoiz idatziko ez dena, irakurriko ez dena, eta berak ere kontatuko ez duena, baina edozeinek baleukake, zoritxarrez historiak xamurrena ere gogorra delako, eta guk gure migrantekiko behira da, eta iritziak, eta batez ere Europak bere migrazio politikak diseinatzeko beharko luken ikustut pixkat entzun, hurbildu eta ahotsoiei lekua eman, hobeto pentsatzeko gauzak. Bularra, aipatu duzu, amets hori da, Ginea Kronakin dagoen 11 hizkuntzetako bat, eta da kasu honetan Ibrahimarena, libura irakurri duzuenok, badakizue irakurri ez duzuenontzat, eta irakurriko duzuenontzat, ez dute spoiler delakorik egingo aipatzen badut, Ibrahimak kamioia konpontzen lan egin nahi zuela, hori zela bere ametsa. Eta orain aipatu duzunean hori galdera horri erantzuteko modu hori da kamioien edo autoen aurrean geratzen garen bezala, badakigu zerbait gertatzen dela, ez daukagu erantzunik, eta nik Ibrahima imaginatzen dut esaten, ez dakit pieza honen izena, baina badakit hor dagoela arazoa. Horrez, Ibrahimak bazuen buruan 3. jakinduria hori eskolan irakatsitakoa, ez? Eta ezin aipatu badu ere, gogoratuko du egunen baten, horre badarama ez da bide horretan lagundu du. Bai, pentsatzen dut azkenean, bere erantzuna emateko modu bat, bada memoria bat antolatzeko modu bat, baita ere azkenean ahozkotasunari atxikirik dauden jendarteetan, azkenean nik uste dut memoria ere muskulo bereziki indarsua dela. Gaur egun gu ohituta gaude teknologiaren bidez, memoria kasik poltsikuan eramaten, baina memoria baldin badaramazu lepoainean, giar horrek eusten dio bestera batera, eta Ibrahimak gero nik uste dut bere kontatzeko moduak, 1, 2, 3 zerrendatzeko moduak, enumerazioak, ordu prezioen zehaztasunak, hor badagoela memoriaren giar bat eta teknika batzu baita ere. Memoria hori antolatzeko, eusteko, zaintzeko, eta esango nuke baita ere behar bada galtzen dituzun parteak, zuk formulatzeko nolazpait. Eta hori bai pentsatu izan dut, eta pixkat delikatua da, esplikatzen dutan, baina liburu hau ez da niretzako Ibrahimaren historiaren liburua, baizik eta da Ibrahimen memoriaren liburua, eta hori bi gauza desberdinak dira zeren, eta azken finean historia hartzen baldin badugu hotz-hotzean eta kalkulak egiten baditugu, eta ni ibili naiz gure deformazioz gainera. Berifikatzen ez, geografiak, distantziak, prezioak gutxura bera, esango dut, ia beti hor da bilela. Nahiko zehatz edo nahiko hurbil, baina ez balebil hor ere. Eta gauzak beste era batera gertatu izan balira, ordenan, ez zait hainbeste inporta edo niri hemen interesatzen zaidana da, bere memoria, eta memoria hori da kultura bizi bat, eta bizirik dagoen memoria bat da, oroitzapenetik bezain bat sormenetik daukana. Eta orduan galtzen dituzu behar bada parte batzu, baina josten dituzu beste era batera. Eta hor badago memoriaren alde sortzailea, eta horreatik esaten dut gauza batzuk ez baldin badira zehazki hola ere, nik ezakite, berak kontatu dizkit gisa hontan, baina interesatzen zaidana da nola jaso duen eta jaso duen hori nola askatu duen, eta hor hasten da literatura, baita ere bestela da kronika bat eta egia zientifiko bat, historia hotz bat, baina historia hotz horren gainean badago berak historia hotz hori bere baitan eramateko,
bere burua zainduz baita ere, antolatzen duen modu bat, eta memoria bizi bat gogoratzen bezain bat sortzen ari delako, eta orduan hori interesatzen zidan zen da hor hasten da literatura. Eta berak bazeukan giltza hori, eta gero hasten bazara pentsatzen du lehen esan dudana ez, berak esaten du eskolan, bidea zeharkatu ezkerretik eskubira begiratu zeharkatzen duzu. Bueno, hori izan liteke modu bat, ulertzeko bat, funtsezkoena dena norbere bizitza zaintzia. Esaten du, bi, personak errespetatu behar dira. Bueno, norbere bizitza ez ezik, besten bizitza hor dago ez. Orduan, detaile horien atzean askotan badago beste esan nahi bat bezala. Zu bilatzen diozu, ezakit bera badaukan, bueno, interpretatzeko libre gara ez. Hor badago nire ustez beste esan nahi bat, gogoeta bat, eta sermoi bat izan gabe, bere etika bat doa marrazten gutxura bera, eta orduan egia esan iruditu zen oso berezia. Eta horreitik esaten dut, liburu hau da bere memoriaren, eta memoria hori antolatzeko eta askatzeko moduaren liburua, bere historiarena baino gehiago, nahiz da horren atzean bere historiaren oinarria dago noski. Lehen aipatu dituzu mapak, Amets, eta aipatu dugu ere, ez, berriz diot, guk ez dugu aukeratu nun jaio. Mapak askotan ikasi izan ditugu eskolan baita, atlasen bidez eta olakoak, eta eskuragarri ditugu, eta liburu honek asko laguntzen du Afrikaen erdia ezagutze aldera. Ibrahimak behintzat egiten duen bide horretan. Eta ni, bere momentuan liburu irakurri ostean, berreskuratu nuen, bere garaian izan nuen Peters mapa bat. Ez dakit ezagutzen duzu, baina ematen digula lurraren neurri zehatza, eta ez daukaguna, ikasi duguna daukaguna hemen Mendebaldean, nun agertzen zaigun Europa askoz handiagoa, Afrika baino, bidai honek ematen digu ere, badauka zerbait iristen dena, ez, begiak itxita nolabait somatzen duzuna. Karo, berak bide horretan, izugarriak pasa izan ditu. Ez, talata guztiz ere, ustut, badagola zati bat nun guk egin dezakegun ere kasetaritza, inkluso kasetaritza kronikal lan bat. Oso zaila izan da, horri neurri hartzea alegia behin erabakita honek liburu bat merezi zuela, Ibrahimaren historiak liburu bat merezi zuela, beste guzti horiet baita. Nola neurtu zein zati eman edo zein arlori, zein disiplinari eman garrantzia handiagoa besteari baino? Bai, niretzat idazketaren abentura bat izan da baita ere, nik ez nuen inoiz gisa hontan liburuk idatzi. Kazetari bezala lanean ibilia nengoen, ja urte batzuk badira pixkat, erdi utzia dudala, baina bai egin izan ditut, eta kanpora ere joan izan naiz, eta gero argazki fotokazetaritza liburu bat atera, baina oso testu gutxi egin, nik niretzat esperientzi berri bat izan da, eta orduan nola egia esan ez dakit zeren, eta oso modu intuitiboan egin ditu gauzak. Jaso, bere kontakizunaren material gordin hori eduki, eta gero hor hasi ez antolatzen, aukeratutako puska horiek josten nolabaiteko puzzle narratibo bat egiten zuaz. Eta badaude kapituluak bat zeudenak hasieran, eta gero erori direnak iruditzen zitzaidalako behar bada luzatzen zijoala, liburuari ere eman behar diozu arnas bat irakurlearengan pentsatuz ez. Baina aukeraketan egia esango dizut irakurlearengan nahita ez pentsatu behar duzu. Irakurlean nola ibiliko den hor, eutsiko dion eramango duzun eskutik, edo luze ingo zaion. Baina irakurlearengan bezain bat pentsatu dut beste idazlearengan, hau da beregan. Niretzat importantea izan delako hemen kontakizuna bat, fidela izateaz gain noski, aukeraketa bat den neurrian zure filtroa ere sartzen da. Baina batez ere kontatzen nuen horrek ze inpakto zeukan beregan. Hau esaten dut, uste dut, eta ni gainera bersotan ibiltzen naiz, eta bersotan harrapatua gaude bapateko komunikazioaren eragin azkarraren behar hoietara, eta orduan batzutan jotzen duzu bide batzuetara, denbora gehiago izango bazenu pentsatzeko esango zenukena. Ez nuen olai nahiko ez. Zenta behar bada unkigarritasuna bilatzen duzu, formula batzuen bidez, nahi gabe edo nahita erortzen zara leku batzuetan, denok kutsatuta gauden uste dut, eta hau da, kontatzerakoan, eta batez ere oinazezko historia kontatzerakoan batzutan, bereziki telebistan esango dut, baina baita ere, liburutan, eta baita ere, eta albistegitan baita ere,
egiten da uste dut oinaziarekin, noski besteren oinaziarekin espektakulo handi bat. Espektakulo handi bat, logika bat isegika, eta da komunikazioan badao neozio bat funtzionatu egiten du. Ez? Aurrekoarengan inpaktu bat lortzen baldin baduzu, eta maiz bortizkeriaren gordintasunaren bidez egiten da, gero eta gehiago esango nuke. Horrek eusten dio ikusle bati, irakurle bati, eta gainera sortzen du olako kultura bat esango nuke ez. Eta uste dut oinaziarekin iten dela espektakulo handi bat. Eta orduan denok nahi edo ez kutsatuta gaudela eta zaila dela ateratzen hortik. Eta lagungarri izan zait oso hain hurbil edukitzea Ibrahima eta orduan lagun harreman bat eta bera hurbil senditzea eta konturatzea kontatzen zuenean ze zaila zitzaion, nola kargatzen zen, hitz bakoitzak ze pixu zeukan, pentsatzeko zu, guk kontatzen ditugunean historiak, hemen ikusle, entzule, irakurlearengan bakarrik ez, hemen batez ere inpaktua dago historioien atzean dauden personengan, familia horrengan, komunidade horrengan, eta zabalago esan dut, kontinente oso batengan, ze irudi sortzen dugun. Baina eskala txikienera etorrita persona horrengan, ez? Horrek lagundu dit, pixkat, pentsatzeko etengabe, zu, esaldi bakoitza behar dela neurtu, doitu, oreka bat bilatu, kontatu eta batzutan behar bada kontatzeari utzi, zeren eta igual gauza batzuk ez dago esan beharrik. Batez ere zauri hori ez gehiago zabaltzeko. Nolazpait errespetuz eta bere duintasun bati helduz idazten alegindu. Bueno, seguraski leku batzutan hanka sartuz. Beste batzutan behar bada, azken finean pixka lehortu behar duzu, baina bai Ibrahimak berak erakutsi dit eta hori funtsezkoa izan da. Ahozkotasuna hola menperatzen du, parte batzuk kontatzen zituen, eszena batzuk eta bizipen batzuk eta gogorrak, eta bukaera bat izaten zuten, eta bukaera horri tiraka segitu genezaken, eta berak ere bere aserretik eta bere juizio bat intzezaken, eta askotan ez zuen egiten, eta uzten zuen hor gauza isilik eta erdia airean, eta pixkanaka konturatu nintzen askotan uzten baduzu airean eta isilik, igual isiltasunak hobeto hitz egiten du zuk erantziko dituzun hitzek baino. Eta hori da benetan ahozkotasuna menperatzia, eta ematen du olako inozentzi batez kontatzen dula, baina esango nuke inozentzi horren atzean badola inteligentzi bat, da jakitea noraino hitzek esaten duten, eta nundik aurrera hitzen beharrik ez daun esateko, ulertzeko, eta guk jasotzeko hori. Ordu mono horri eutxiz saiatu naiz zu aliketa ikuskizunik gutxien iten, eta albazen bat ere ez, bai noski lekukotasuna ematen gertatu denarena, hori funtsezkoa delako, testigantza bat ematia, baina testigantza hori alik eta moduik duinenean berekiko. Orduan horren arabera ibili naiz, baita ere puskak, antolatzen, josten eta batzutan baztertzen. Bai, duintasuna aipatzen duzu, sarri esan ohi da, erailketek heriotzak bilatzen duena dela bizitzarekin akabatzea, eta biez torturek bilatzen dutena dela arimarekin akabatzea, norbaiten arimarekin bukatzea, eta hainbat bereziki amaiera aldera, bidaiaren amaiera aldera, nik behintzat somatu dut, Ibrahimari arima lapurtzen diotela, erabat puskatzen diotela, eta horretaz berreskuratzea oso zaila da, nik uste dut igual, agian ere errespetu horretatik ari zarela. Ni planteatu nahi nizu, normalean idazlek borrokatu behar duzue editoreekin. Kasu honetan, bigarren idazle bat dago, Ibrahima, baina ikusten dudanez, zeure buruarekin ere borrokatu behar izan duzu asko, ez? Ja gero paperera eramaterakoan nola izan da prozesu hori? Bai, bereziki, nik azkenan nire buruarekin izan ditut elkarrizketa eta gatazka haue guztiak, ez? Eta gero gatazka horiek nolait bukatzean, eramaten dituzu beste leku batera. Ez dut izan egi esan suertez editorekin burruka gatazka hundirik. Susarekin zaila da, ez? Susarekin ez dut izan, eta naizta gauza erabaki batzuk hartu behar izan ditugun, eta denetan igual ez geunden ados. Esan behar dudana da, erresa eta ulerkorrak izan direla gure iritziarekin normalian. Bai nik gero nahi izan dut dena berekin kontrastatu, noski. Hau etzen hain erresa, ze nahiko paradoja badu liburu honek, eta da liburu hau idatzi du irakurri ezin duen persona batek. Orduan, eta irakurri ahal izan balu ere, seguraski momentu hartan irakurri ezin zuen hizkuntzan. Orduan, niretzat hori arazo etiko kozkor batzen, nahi nuelako bera hemen zetorren guztiaz ohar zedin, adose on zedin, eta behar zena zuzen duen ezan, atera aurretik.
baina noski Ibrahimak ez zezaken irakurri, eta orduan modu bakarra zen, berak irakurtzeko, ahoz kontatu baldin bazuen, belarriz irakurtzia. Eta orduan lehenengo bersio bat neukanian hola euskeraz. Garai hartan oinatin zegoen Ibrahima, oinatiko aterpetxe batean. Eta oinatira hainbat arratsaldetan ta joan nintzen, eta egoten ginen, eta partez parte irakurtzen nion berari, frantsesezko itzulpen bat improvisatuz, alegia. Eta hola joan zen liburu erdiraino edo gutxora bera irakurtzen. Normalean nahiko isilik entzuten zuen. Nik dudak neuzkan, gauza batzu behar bada ongi ulertu gabe geldituak, berak ere egun desberdinetan bere memoriari tiraka, igual era desberdin batean kontatzen zituen gauz batzuk eta behar zen forma batean utzi. Eta nahi nuen berak gelditu eta esan zezan hau ez edo hau bai edo esan hau ez du nahi kontatzea. Eta normalean nahiko isilik entzuten zuen, eta nik galdetu berri izaten nion zalantzan eukan lekuetan. Geroia erdira iritsi ginen, gutxura bera ezakitzen. Algeriara, Libiara sartu baino lehen. Eta berak esan zidan, amets, zindur segitu honekin. Orduan nahiago detzuk egiten badezu eta utzi behar dugu hau. Ni ez naiz gai hau entzuteko berriz. Orduan, uste dut, importanteago zela momentu hartan bere egoera psikologiko emozionala zaintzia, liburuaren koherentzia baino. Eta, ni aligeda modurik finenean egiten saiatu naiz, jakinda hankasartu nezakela nunbait. Baina, gisa hortan kontrastatu genuen bigarren persona batekin, lehenengo nere buruarekin, geroarekin, eta gero editorekin, baina, hori nahiko erresa izan zen, niretzat korapilatsuena eta niretzat etikoki zailena izan zen nik hau behar dut Ibrahimarekin ikusi, berak behar du adose hon hemen datorren guztiarekin, eta horraino iritsi ginen. Nik uste dut horregatik Ibrahimaren historia publikoak zentzu horretan nolabait, ez dakit ondo esan da dagoen, jarraitu duela ere, nik hainbat elkarrizketa entzun eta ikusi izan ditugunean, lehen komentatzen nuen Pakorekin Karne Krudan egindakoa ikusi nuenean, egia da, kastariak ez duzula zuk irakurtzen, berak irakurtzen du eta apurtzen da. Zeharo, baina hau da, nik behintzat entzundako 3. o 4. elkarrizketa. Ezin du, aurrera egin, gauza batzutan edo pasarte batzuk irakurtzen direnean, ez? Eta orduan, nik uste dut horrek ere publikoari ematen digula bere bizitzaren eta lehen aipatu dugun beste 11 eta milaka hoien bizitzaren neurri hartzeko parada, ez? Eta aukera. Bai, goratzen naiz konkretuki, elkarrizketa hartaz Madrilen eta etzen bat ere arrexea izan. Eta gainera izan zen, esan genezake, azkeneko elkarrizketa eta azkena Ibrahimak esan zigulako gero, batez ere editorialeko, hor, gaztelerazko liburuaren aurkezpen fasea zen, eta katalanezkoarena, Blacky Booksekin, eta aurretik ere hitzeina baldin bagenuen, eta bagenekien Ibrahimarentzat alegin bat zela aldiro ontaz hitz egitea. Eta orduan nahiko mugatu zituzten elkarrizketak, gutxi egin zituzten, baina, leku estrategikoki jakinetan ez nahi zuten noski liburuaren zabalpen pixka bat egin. Eta elkarrizketa hori pasazenean Ibrahimak esan zien azkena. Nik ezin dut gehiago. Nik uste dut kazetaria ere, esan behar dudana da, nik kazetaritza ikasi dut eta kazetari bezala lan egin izan dut. Ez da erresa, kazetari bezala. Ibrahima personalki ezautu gabe, zurekin konfiantza eraikitzeko astirik eduki gabe, elkarrizketatzea dena ongi zainduz, kazetariak ere bere joerak izaten ditu, ulernitzakenak batzuk. Beste batzuk, uste dut ofizioak berak eta ofizioak lehen esan dudan hildotik hartua duen norabide horrek bultzatzen diola, korrente batzutara, eta orduan ez dela gai frenatzeko, eta bereziki leku gordinenetan sartu gabe ibiltzeko. Eta esan behar duana da, aurretik hitz egiten genuen kazetariekin, eta abisatzen genituen, esan ez, zu, oneraino bai, hau ez mesedezeren, eta ezin diogu eutsi honi, ezingo dio. Eta hala ere, ez ziren, eta esan behar dudana da, bai, adioz Madrilen izan genituen esperientzietan, ez zirela zailak izan zirela, eta ezagitzerraitik, baina Katalunian egin ditugu hainbat, eta Katalunian erreseago, ulerkorragoak izan zirela, hasteko hobeto zaindu zutela. Kasualidadea izango da, behar bada, ezakit. Amets, kazetari bezala badakizu, esan duzun hori titularra izan zilitekela, mengo hitzalditik ertetzen. Baina ez dago kazetaritik, ez edo. Nik esan behar dudana da, ane hona izelako denetan, hola izan dela, eta Karne Krudakoa hitzak esaten duen bezala, hala izan zela. Eta nik uste dut
hor kazetariak ere ez zirela behar bezain fin ibili, eta ez ziotela bereziki lagundu. Bukatuko dut esanez, hasieran esan dudana. Badakit, hala ere ez dela erresa. Kazetari bezala. Elkarrizketa bat, fin eta zauritu gabe egitea, Ibrahimak ere seunetan olako eguna duen, horrek ere eragiten duelako. Baina, uste dut, kontu gehiagorekin ibili zitezkela. Eta hori izan zitekein titula, baina ez dut gehiago esango, karne kruda baino askoz gehiago gustatu zitzaidan Javier del Pinok egindako ala zerkatean. Eta Javier del Pinoekin gainera jakin genuen ere, eta galdetu nahi nizun, prentsa aurrekoak, aurkezpenak, elkarrizketak, nik hasieran hitz egin du literatur fenomeno bati buruz, horrela ikusi dudalako, sentitu dudalako, aipamenek eta sariek horrela bermatzen dute ere, ea pentsatzen duzun edo zenekiten horrelako jartzuna izan behar zenutela. Zeni Javier del Pinorekin baita ere, jakin genuen nola zure minaren liburu bat, Vatikanoan dagoen, hilberri den aita santuak promozionatu zuelako ere, prentsa horreko baten. Hau ez dakit dakizuen, baina alase dan, eta kuriosoa. Eta ara joan zineten musulman bat eta ateo bat, ematen duela txiste bat Vatikanora. Bai, izan genuen elkarrizketa bat, arratsalde batez, eta neon ginen arekin, eta, nik zesan gut, bainera orain are gehiago. Nere distantzia kritiko guztitik, oroitzapen berezi bat bezala gordea daukat, ez nuen inoiz pentsatuko. Ni ate hartatik pasako nintzenik, nere bizitzan, nere sinismenarekiko loturarekin gainera. Ez nuen inoiz pentsatuko, baina, gertatu da eta pixkanaka egia da liburua atera zenetik, euskeraz bide bat egiten hasi zen, eta, zabalpen bat edukitzen, eta gero beste hizkuntza batzuetara iristen, eta bereziki beste hizkuntza batzuetan izan du zabalpen bat baitere. Dena izan da nahiko harri-harria guretzat, zeren eta benetako liburua bakarrik komisaldegira destinatutako txosten bat zen. Euskeraz publikatzera ere iristea jauzi bat eta bertigo bat ere izan zen ere aldetik egia esango dut. Ni bersolari bezala, ohituago nago ibiltzen edo nire izena ikusten, baina hortik idazle bezala bertigo izugarria ematen zidan. Hori asumitu nuen nolazpaitez, hor genbiltzan hasieran esan dugun sare horren inguruan, badago aktivismo parte bat, badago orduan, aurrera egiten duzu, ausardi hartzen duzu, berak ere, bere aldetik Ibrahimak ausardi hartu behar izan zuen, Ibrahima persona nahiko lotsati bat da, eta bere intimidadia eta bere familiarena zaintzen duena, eta berak ere ausardi haundi hartu behar izan zuen, baina ez genekien inundik inora ere, eta ondorio hauetara iritsiko ginenik, beste hizkuntzetara itzuliko zenik erez. Eta gero beste hizkuntzetan, esku batzuetara iritsiko zenik, eta oi hartzun hori izango zuenik adibidez aita santuaren hautan, zesango nik Elizarekin normalian gertatu izan zaidana, pasa zitzaidan, da sinistia kostatu zitzaidala. Eta orduan, baina hala izan da, eta egia da, ohitzen joaten zara. Ohitzen joaten zara, bizi duzu aldi berean, ezakit hau den modua, baina hasierako pretentzioaren xumetasunetik eta hasierako pretentzioaren xumetasunetik ez ezik, hasierako liburuark izan zuen erantzunaren errealitatetik. Eta gure benetako liburua, bigarren bizitzak izan baldin badu zabalpena, esan behar dudana da, lehenengo bizitzak izan duela oso ibilbide txikia, gogorra eta erantzun negatibo bat, eta hau da, Ibrahimare asiloa ukatu intzioten. Horrek esan nahi du, egoera irregularrian paperik gabe. Bizitzera kondenatu zuten, hainbat urtez, oso egoera prekarioan, laniteko aukerari gabe, arrisku batzuekin, familia ikustera joan ezinik, eta abar ondorio, paperik gabe bizi diren milaka eta milaka persona bizi diren prekariade gorri, zail eta askotan ohartzen ez garen neurritan. Orduan, horrek bai lagundu digu, etengabe relatibizatzen, beste bidetik etorri dan zabalpena, edo nahi baldin bada esan arrakasta, baina aita santuak aipatu zuenean ere, eta hainbat aldiz gomendatu duenean ere, edo oparitu duenean ezagitzen bat aldiz, orain jaez zorionez azken urte terdian, baina orduan ere Ibrahima bizi zen ilunpe itzal batean.
Eta orduan foko hori alde batetik eta beste itzal hori iruditzen zeden kontraste izugarri bat. Harrigarri bat baita ere iruditzen zen, eta horrek laguntzen dizu ohartzen bere egoeran bizi den persona bat, nola bizi den egunerokotasunaren biziraupen burrukan. Hori izan da realitatea. Inkluso, gainera, urte askoren ostean paperak lortu zituenean, bere lehendabiziko asmoa zen familia ikustera itzultzea, eta jende asko esaten zuen, baina ja orain aukera dokazula libreki ibiltzeko Europan, ez nik familia ikusi nahi dut. Eta goratzen dugu, berak ez zuela, ez borondatez, Europara torri nahi Paris baten, Lyon batean bukatzeko, bestelako asmoa jarraitzen zuen, ez? Eta egin nahi zuen lehendabiziko gauza zen, Gineara itzultzen, Gineako Nakrira itzultzea. Bai, Ibrahimak bazen 10 urte baino gehiago abiatua zela etxetik. Gainera ez 10 urterako abiatzeko asmotan inundik ere, baizik eta azkar itzultzeko asmotan, eta 10 urte baino gehiago pasa ziren, eta bien bitartek hartatutako guztiak. Eta orduan izan zuenean 2023ko apirila zen uste dut. Azkenean arraigo sozial edo txertatze soziala deitzen zaion hori eman zioten, baldintza guztiak betetzen zituelako, 3 urte baino gehiago zeramatzan lurraldean, pasaporte ginear bat lortu genuen azkenean, asko kostata, denbora eta dirua, lan kontratu eskaintza bat bazuen aspalditik. Bere antezedente penalak ekarri genituen azkenean, hau izan zen beste odisea izugarri bat. Neri erakutsi dit honek liburu honen bukaeran bukatzen da odisearen parte bat, eta da zer den Europara iristea, Afrika iparraldea zeharkatzia, itxaso hartzean zaiotia, hori guztia gutxi gora bera imagina genezakena azken partea, ez? Behintzat, itxasoaren zeharkaldi hori, horren arriskuak, tragediak, horren aurretiko pauso guztiak hainbeste kontatzen ez zaizkigunak, ez? Libia zer den, pasamortua zeharkatzia, Marokon, Algerian lan eitia. Hori da odisea parte bat, gero deskubritu dut beste parte bat, eta hau da, 2023ko apirilean nolaz baiteko paperak lortu zituen arte, ze odisea burokratiko legal izugarria bizi duten hemen paperik gabe bizi diren jendeak. Esango nuke askotan, kasik violentzia administratiboa. Exigentzia aldetik, kostu aldetik, ekonomikoki oso garestia da. Abokatu, notario denen beharra izan dugu, paperak joan etorrian Gineatik gona, hemendik Gineara, han adibidez antezedente penalen papera lortzeko, eta handik kanpo baliozkoak izateko Konakriko kanpo ministeritzak behar ditu selioak jarri, eta baita ere Espainiko konsuladuak Konakrikoak selioak, recto verso, selioak, eta selio horiek denak patu iten dira. Gero iritsi ziren, hasieran seliorik gabe, berriz bidali genituen, eta DHL-ren bidez Gineara postit bat bidaltzen badezu, 70 euro patzen dituzu. Bueltan, beste 70 euro. Berriz bidali genituen, iritsi ziren selio guztiekin, pagatuta selio guztiak, baita Espainiko konsuladuarenak ere. Eta abokatuak esan zidan ondo zeudela, baina kadukatuta zeudela, ze 3 hilabete pasa zirela. Berriz hasieratik, hau da izugarria. Izugarria, odisea burokratikoa, Europan bizi nahi duen batek bizi duena eta inarazten zaiona, eta ordainarazten zaiona. Orduan, azkenean 2023ko apirilean, hori guztia eta gero, baina paperak dira urtebeteko bizi baimena, permiso de residencia, urtebeterako, 2024ko apirilera arte. Pasa zen hori, berriz eskatu genuen berritzea, 6 hilabete pasa zituen administrazioak erantzuteko, eta nola denbora gehiegi pasa zuen erantzuten, hor deskubritu nuen kontzeptu bat dena silenzio administratibo, batzutan negatiboa izaten da, segun ze kasu den, bestetan positiboa. Gure kasuan, denbora gehiegi pasa zenez, automatikoki onartua zen. Orduan, orain Ibrahimak baditu paperak 2 urterako, permiso residentzia bizi baimena, urrengo urteko apirilean bukatuko zaizkionak, nik ezagit gero ze pasako den. Hau dena eta gero hori hasten da. Baina esan duzuna, berak paperak lortu orduko lehenengo gauza, nahi izan zuena zen bere ama eta bere arrebengana itzuli, nolaz baitu uste dut beretzat garrantzitsua zelako, ziklo bat ezagit itxi, baina, horri bukaera bat ematia baitere, ez? Bere abiatze, bere anaiaren bilaketa, hor gertatutako guztiak, hori komunikatzea etxean, eta nolaz bait dolu bat egitea baitere. Eta bere kulpabilidadearen korapiloari ezakit askatzea den hitza, baina, nolazbait heltzeko eta baretzeko gauzak pixkat.
Orduan, lehenengo hilabete batzuk pasa zituen lanean, noski zen eta lortzen duzunean bizi baimena, lan ere egin behar duzu, eta hilabete batzuk lanean pasa zituen, eta gero itzuli zen Gineara, eta berriz itzulia izan zuen onera. Kontatu duzun burokrazia hori guztia, odisea hori guztia goratzutara, Bizkaia eta Gipuzkoan errenta, diruzarrek bermatzeko errenta eskatze aldera, paperroi guztiak eskatzen dituzte, balio duteztenak askotan, hori, zure herrialdean, zure izenean ez duzula ezer, bermatzen duen paperak, ez dakit, 60 enbaxadararekin. Eta orduan, askotan, nik hau ikusi izan dut, ilaran, lanbideko bulegoen ilaran, zurekin batera atzean zai daukasunak, esaten du, mira, ese negro que móvil tiene. Ja, claro. Ez dakit nola egingo dituen paperra guztia, nola jarriko da harremanetan, sakeleko telefono bat bera ez badu ere, ez? Nola, askotan, esan dugu burokrazia edo instituzioen violentzia hori existitzen dela, baina zenolako violentzia gaurtitzen dugun guk, zenolako krudeltasunez aritzen gara, ez jakintasuna medio, baina ez jakinek ere boskatzen dute. Eta hori da, ez, egun pairatzen ari garena, nolabait, Europa mailan. Gero nik uste dut hor badagoela biztan dena, badago aurre iritzi eta zirkulatzen duten uste, zurrumurru eta baieztapen erres batzuk, baina uste dut ez jakintasuna edo ez jakintasuna elikatzen dela, eta hor bai badago beste ardura bat. Uste dut elikatzen dela, badago azkenean informazio eta desinformazio orokor bat, eta gezurrak baita ere, ala ez diren gauzak, ez kontatzen dira. Orduan, nik ezagutu dudanetik baieztatu nezakena da. Nik ezagit migranterik iristen den eta lortzen duen, esaten den bezala, sistemaz aprobetxatzia. Ojala, norbaitek lortuko balu, baina nik bai ikusi dudana da. Horko abokatuen ordainketa, notario bat ordaindu berri izan genuen, han paperak egiteko bere representante legala zela, DHL, pasaporte Ginearra lortzeko ordaindu berri izan genuena, hau ura bestia, bai frogatu dutana da, sistema bai aprobetxatzen dela migrantiaz, baita ekonomikokire. Prozesu hau oso garestia da. Oso garestia da, eta orduan sare oso bat da horren atzean. Eta adibidez simple bat emateko, baina demagun txertatze sozial edo arraigo sozial hori bermatuko duen hitzordu bat hartzen duzu, edo hori estrangerian egiten da, Ibrahima Madrileko komunidadean zegoen, estrangeriaren bidez, hitzordu bat hartzen duzu, demagun hemen gure paperak berritzeko bezala, ez, zita bat. Sistema informatibo bat da, eta ni saiatzen ari nintzen, hori edozeinen eskura leokelako, berez berak, eta beti jartzen zuen no hay citas disponibles, en breve se pondrá a disposición, auta hori. Segi, berdina gertatu izan da gaur egun asilo eskaeretarako, hitzordua, ezin, eta behin olako hitzaldi batean esan zidan Barcelonan emakume batek esan zidan, nik ibili izan naiz gauzo bitan, eta amets behartu zuen abokatu baten bidez. Abokatuek lortzen dituzte zitak, eta zuri informatikak beti hori erantzungo dizu. Zer da, azkena, pagatu imerduzu, zita balortzeko. Hau hemen badago sistema oso bat ematen du. Eraikia, handik eta hemendik ateratzeko apurrak eta ezain apurrak. Eta orduan, horraitik esaten dut, hurbiletik ezagutzen duzunean, erortzen zaizkizu, errex eroritzen dira, eraikita dauden mito batzuk, eta nik badakit, ezakit migranterik sistemaz aprobetxatzen den, baina bai sistema aprobetxatzen dela migrantiaz, baina ezurretaino. Eta adibidez, metafora bezala beti balio izan dit, Ibrahima egora irregularrian egon izan den denboran, ia 4 urte. Paper hau dena lortzen, bestia, 4 urte. Zorionez beti egon da Madrileko taller batian, praktikak egiten, hango, ateak ireki dizkiotelako, baita ere azkenen komplikatua da, pixkat, baina asiloa ukatzen diote, eta zuk hori errekurritu intzenezake. Audientzi nazionalean errekurrituta zeon, berari asilo ukatu izana. Etzeon argi, rekurso horrek zenbateraino babesten zuen demagun espulsio arriskutik, ontatik hemendik, holago laino batian. Laino horri esker behintzat, egunero tailerrera junal izan du, ofizio hori ikastera, eta egun bakoitzari zentzu bat ematera.
Tailer hortan, zerbitzu publikoko kamioiak eta furgonetak eta konpontzen dituzte, eta askotan Polizia Nazionalaren furgonetak. Ibrahima konpontzena izan, bera harrapatu zezaketen Polizia Nazionalen furgoneta. Eta hori izan erreala horret izan. Sistema hau oinarritzen da bizkar askotan, zapalduta dauden bizkar askotan, eta horren gainean doa hau dena. Metafora bezala balio izan ditzeren, eta askotan ikusten nun tailer hortan, Polizia Nazionalaren furgoneta handiagoa eta Ibrahimari tokatzen zaion hori konpontzia. Eta konpontzen zuen. Konpontzen zuen. Hitza emango dio publikoari, nik dena den gezurrak, maitzeko gezurrak aipatu dituzula eta mitoak, Itzalaldiaz hitz egiten hasi gara, ez? Pasadan asteko asteleneko ekimena bertan bera geratu behar izan zelako. Eta itzalaldia gogoratu dit 1977 urtean New Yorken itzalaldi bat bizi izan zutela. Eta berehala hip-hopa jaio zen. Claro, zer egin zuten askok esan zuten New Yorkeko beltzek gau horretan itzalaldia izan zen gaua aprobetxatu zutela sakeoak eta bafleak eta olakoak lapurtzeko. Eta horrela sortu zela hip-hopa. Alegia, gezurretan eta migranteak, etorkinak eta beltzak, kasu hontan, arrazakeriaz betetako gezurrak asmatzen. Ez, hip-hopak gero etorri zen berehala, baina ja sortzen hasia zelako, eta etorri zen gainera arrazakeri hori eta bazterkeria hori salatzeko. Bestela lapurreta hon bat izango zen. Lapurreta horri esker sortu baldin mazuden. Bueno, lapurretak egiteko mezu honi, liburua ez, liburutegi publikoetan daukazue, liburuetan daukazue, eta Ametsar saio hemen dakazute edo zein galdera, hausnarketa edo komentario egin nahi baduzue. Hau izaten da momentua, normalian. Lehenengo hasi arte. Bai, bota. Ditu zaizu gogoa beste liburu bat egiteko, esan duzu Ibrahimaren historia, ia eszepzio bat izan dela, ez? Hori da. Gelditu zaizu gogoa beste liburu bat egiteko? Ahora? Bai, hori ia beste liburu bat egiteko gogua. Bueno, ni liburu hau egiten ustegabe hasi nintzen, ez ginen hasi liburu bat egiten. Eta niri gustatzen zait idaztea, eta kazetari bezala batez ere idatzian ibili izan naiz. Baina erreportai laburretan eta hau nahiko laburra baldin bada ere oso luzea ikusten nuen eta bertigo handia ematen zian. Egia da, izan dela oso esperientzi aberasgarria eta liburu honetan murgilduta pasatu nun denboraz, badaukat oroitzapen eder bat baita ere, buru belarri zure burua gorputza etengabe hortan daun sensazio bat, eta ilusio bat baita ere, bere min guztiakin, baina ilusio handi bat. Eta hain, olako intensidadez ez dudala aspaldi beste zer bizi izan oran. Ni berso bidean nabil, eta bersoa bai bizi dut nire konzentrazio eta ilusio guztiekin, baina egia da oso intensoa izan zela eta mentalki eta ilusio indarra handi bat zeola. Baina harrapatu nindun. Persona horrek, histori horrek, ahots horrek, egoera horrek. Bestela ni ez naiz jaikitzen gaur egunero pentsatuz behar du liburu bat idatzi. Ia, zertaz, zein ezake, zeri emango diot forma. Mila gai bai badaude kezkatzen hautenak, baina zaila zait bisualizatzea hola. Ez, luzera hontan, hasi, bukatu, gauza laburrak enkarguz egiten ditut baita ere, enaizari liburu idazten, garbi izan da. Gertatu liteke berriz igual, bueno, ustegabe harrapatu zerbaitek, beharko dut berriz olako indar bat. Indar bat, eta indar hori izan da persona hori. Persona hori izan da eskola bat bezala niretzat, ez. Eta eskola hortan sartu, eta ikasten duzu, eta orduan ateratzen zea zure apunteekin. Bai kontatu dizudanaren aritik batzutan pena edo batzutan sentsazioa izaten dut. Hau bukatu zen momentutik aurrera hasi zen historia, alegia zer den Europan migrante bezala paperak eskatu, ukatu eta bizitzia eta administrazioarekin einarazten dizuten burruka etengabe hori, eta eguneroko bizitzarekin daukazuna. Eta gero zuk aipatutako detaileak, Madrilen, Euskal Herrian,
zure arroztasun hori ez, nola sentitzen zean, baina bereziki odisia burokratiko administratibo hori imaginatzen ez deuna. Eta detaile pilo bat eman itzake orain aztu zaizkidanak. Hori hasi banintze egunero ordenatzen eta jasotzen, nire ustez bazeon hor honen segida bat idazteko. Egia da, gogoa ez ezik beharrezu indarra, eta momentu hortan Ibrahimak ez zeukan indarrik berriz, abiatzeko olako ariketa batian. Ariketa batian, zeren eta nahiko zaila intzitzaion jau bukaeraraino eramatia. Orain nik noski ikusten diodan zentzua, lagunduko zuken niretzat ere eta jendearentzat guk imaginatzen ez deun. Bizi modu bat eta hemen ondoan dakauna, eta gainera askotan beste gisa batez kontatzen dana. Zertan hemen paperik gabe bizitzia eta paperak lortzeko burruka izugarri hori. Eta esango nuke administrazioaren aurrian ekonomikoki, fisikoki, psikologikoki, eta kasik askotan bortizkeria administratiboa. Bueno, hori pasada, eta guan ja berandu da baita ere azteko hainbeste detaile zeuden, pena eukitzen da batzutan, baina bueno, pentsatzen dut hori igual beste norbaitek, beste izen batekin, beste abizen batekin zoritxarrez hainbeste dia. Baina hor baleoke gaia, baleoke gaia, nire ustez gure kasuan momentuan egin behar zen. Momentuan zeren eta eguneroko hori hain da gordina eta detailez josia momentuan eutxi berzeon eta pasazitzaigun. Ibrahimak ezintzun baitere. Eta bueno, ni ez nintzen kontziente, denbora pasala juneiz dimensioa ikusten. Hasieran ez un espero inondik ere. Ez naizari momentuan ez. Gogua izan liteke baina behar dut indar bat. Harrapatuko nago eta egia da ni baita nire burua, eta esan dudan zen nire bizimodua eta nire bizibidea bersoa da, eta horren bersoaren inguruan zentratuta nago, eta bersoa gauza labur eta ieskorra da, eta hau da lan luzeago bat, arnaz luzeago bat, ezakit. Igual etorriko da, igual ez, baina bueno, etortzen bada, egongo naiz zabalik, eta saiatuko naiz bertigo gutxio eukitzen behintzat lehenago ausartzeko, baina momentuz ez nabil. Eskerrik asko, Amets. Esandek paperak lortzea, azkenean, helburu bat lortzea, ezta? Eta hemen ateak zabaltzen zaizkio neurri batean. Naiz eta ateak zabaldu maila horretan, elkar bizitzari aterik zabaltzen aldiogu. Haudek, urteetako esperientzia Europara bidean, Afriketik, Baiona inguruan ederki ezagutzen dek, edo Parisen bertan, beste bizimodu bat egiten ditek, ezta? Nola ikusten dek hori? Elkar bizitza eta pixkat gure inguruan txertatzia nola azpaitez eguneroko. Bueno, Ibrahimaren egoera ezagutzen dut. Ibrahimak esango nuke sozialki nahiko irekia eta gaitua dela eta errex harremantzen den persona bat dela. Ibrahimak gaur egun Madrilen bizi da, eta bere ingurua, bere egoera berdintsuan dauden jendea dira. Lankide batzuk, baina Ibrahimak gaur egun pixu batian bizi da Vallecasен, beste bi Afrikarrekin. Euskal Herrian Ibrahimak baditu lagunak eta guk, eta gure inguruko batzuk, eta lagun oso hurbilak, eta harrera-sareren ingurukoak. Baina bestela nik uste dut, Ibrahimak askotan aipatu izan dit, Madrilen batez ere, adibidez, erdialdera joaten baldin bada edo, begira da horietan ezer esan gabe, eta batzuan nahi gabe, nolako arroztasuna transmititzen diegun, esango nuke, inkontzienteki batzutan, ez? Eta zuetzea zure keinu eta inertziaskoz konturatzen ez badizu seinalatzen, eta orduan hasten zea. Gu ere josita gaude, inertziaren korapilu ez, eta horren arabera moitzen ditugu begiak, eta seinale bat ematen dugu, eta ez da erresa hori zuzentzia. Baina hori aurrean daunak sentitzen du. Eta Ibrahimak askotan esan dit, beha arrotza sentitu dela, alegia esan ez dela, hau, ze arrarua zu hemen eotia. Eta horren arabera, espazio batzutara joaten da, eta beste batzutara ez. Orduan, txertatzen zera espazio batzutan,
Eta beste batzutan behar dezu indarra handia, edo igual futbolaria edo aberatsa izan. Ez, beste begirada bat lortzeko. Ez da erresa nik uste dut. Ez da erresa eta dudik gabe mendik ardura bat badu bakoitzak, baina bereziki badao pedagogia baten ardura. Eta hori adibidez kazetaritzan ere badao ardura bat, eta kazetaritzan badao ardura bat egunero ateatzen dituzun notiziak. Batez ere notizia konfliktiboak eta hemengo gertakizunak lotuta baldin badaudea. Migratearen perfilean sartzen den jendearekin ere irudi bat ematen duzu. Eta adibidez, genero indarkeriaren notizi bat azpimarratzen baldin badezu, perfil jakineko persona baten zera baldin bada, horre irudi bat sortzen duzu. Eta nik uste dut hola eraikitzen diala irudiak, askotan zuzenak ez dienak. Eta orduan hola eraikitzen da baita ere nahi gabeko begirada bat. Hor pedagogia handi bat dago bestera batera inberdana. Bestera batera inberdana eta guk gure barne ariketa inberdeu. Baina ez da erresa zeren eta errekak eta influentziak eta korrontiak daude, gu eramaten gaituztenak, korronte kontra inberda askotan. Gaur egun ez dia garai honenak, esango nuke korronte horren kontra egiteko olako indarra hartzen du, izan albistetatik, izan politikoen ahotik, izan, sare sozialetatik, seguraski korronte indartsuak daude, ez du laguntzen horrek. Esango nuke persona hori ez arrotza sentitzen. Eta guk esaten dugu baitere gu, eta gu horren barruan zein sartzen da. Gu eta bestiak, ez? Guk migranteari gertatzen zaionian edo naufragioa gertatzen dianean pentsatzen dugu gutako bat gertatu zaiola edo beste bati. Hori ari luzeak dazkan korapilo bat, eta nik uste dut gure gu horren barrua ere pixka aldatu inberdeula. Gutako bat izan liteke edo gutako bat bada, ez da beste bat. Eta hor ja, putzu filosofiko sakon bada igual, baina eguneroko pedagogia bat bada horren inguruan, eta elkar bizitza ere hortik hasten da. Persona bat bere lekuan sentitzea 1000 detaile txikik sortzen dute, eta bestela sortzen dena da persona hori arrotza sentitzea. Ibrahimak askotan kontatzen ditu detaileak, nik berak esan gabe, igual detektatuko ezin dituzkenak, eta esaten ditzunean esaten zu, evidentia. Baina zuk, hain daude begibistan ez dituzula ikusten. Zu ere igual begi hoien atzian zaude. Hor, bakoitzak bere lana du, eta nik ere badu nire lana. Nik ere baukan nire lana, hain luzeak dira. Ari hoien sustraiak eta inertziak, auskalo zenbat keinu dauzkadan nik konturatzea zen izenak. Eta pentsamentu baita ere. Norbait gurutzatzian, gero nere buru harrapatzen dut esaten, zeitik pentsamentu hau. Hor, geruza asko daude, baina, pixkana. Ametsek sari asko jaso ditu, liburu honek sari asko jaso ditu, baina horrek ez du esan nahi egunero hemen izateko aukerarik izango dugunik, beraz, aprobetxatu, hau da, momentua, galderaren bat bota nahi baduzu, Bestela, bai, galetu nahiko nizuke, honi buruz, Amets, antzeslanari buruz, gainera, kuriosoa da, askotan esaten da, ez filma edo liburua edo filma edo antzeslana. Antzeslana estrenatu zenean, hemen Gaiarran esan bezala bete zela, nik topo egin nuen jende askok irakurri gabea zuena liburua, irten da liburua irakurtzeko, bertan gainera, salgai zegoenez, liburua erosita eta irakurtzeko asmoarekin. Horrek ere fenomenonen parte handia egin du. Zaila ziurrenik, horrelako liburu bat, antzokira eramatea eta taula gainera eramatea, baina nola hartu zenuten ere proposamen hori? Bai, proposamena hartu genuen eta hasieran hartzen duzu golako batetik pozez, ez? Eta bestetik ikara batez, ikara lotua lehen esan dudan horri da. Gure alegina etengabe izan baldin bada historia hau kontatzia lekukotasun hau ematia, baina hori alik eta modu finenean eta duinenean egitea
ari begira, noski antzerkira, edo esanik ez zu pantailara pasatzen baldin bada, jakinda nola egin izan diran gauzak, ze arrisku dauden, ez dala bat ere erresa ari horri eustia. Ez, erori gabe batzutan espektakuluaren kodigoetan, eta gainera antzerkia oinarritzen dela normalean interpretazio exageratu batetik, antzerkiaren baitan hori dago, ez momentuan egin behar da, eta zu antzerkiak indarra izateko behar da interpretatu olako, nola esango nuke, olako indar batez, eta batzutan ahotsari eman behar zaio exagerazio zera batez, eta karikaturan erori gabe, baina zaila da fine egitea orduan, kezkaz, pixkat. Bueno, bestalde, suerte bat izan da, adibidez, arte dramak egin du, eta arte draman Ander Lipus da horra sirari, nik lehenagotik ezautzen genuen elkar lehenagotik. Tokatu izan ginen, bai bersotan, ni urantzerkian, eta orduan, bueno, konplizidadearen ari bat bazeon, eta horrek laguntzen du konfiantza bat edukitzen. Eta baita ere, hasi baino lehen, oinarri batzuk jartzen, eta oinarri etiko hori bat ez ere, nola kontatu. Historia jakinda beste obra bat izango dela, beste genero bat da, beste pieza bat da, horrek ez ninduen egin beste ikaratzen, baizketa nola kontatuko zuten, eta Ibrahima nola geldituko zen. Behin hortaz hitzein da gero, uste dut nik eskertzen diet, uste dut errespetu zein dutela, ez dala hain erresa, eta nahiko lortua dala, eta gero aktorei baita ere, eta bueno, pozik nago badakidalako indar guztia jarri dutela, kodigo etiko horri eusteko, eta gero ikusi dut nola lan induten, eta badakit beren onena eman dutela, eta ni oso eskertua nago haiekiko. Eta Ibrahima ere bai, naiz eta Ibrahimarentzat liburuarekin pasatu zen bezala, ez zan bat ere erresa izan, eta badakit Ibrahimak behintzat bukaera ikusi zuen, baina hasiera etzun ikusi nahi izan, ez du osorik ikusi, baina parte bat bai, eta badakit eskertua daola. Eta, bueno, azkenean beste dimentsio bat ematen dio, edo beste bizitzatxo bat ematen dio. Eta seguraski liburua irakurri ez duen jendearen gana ere eraman du, eta jende asko jango zen liburua irakurrita. Eta orduan ja, ariketa imposible horren aurrean gertatzen zara, ez behin liburua irakurrita, gero antzerkia edo pelikula baten aurrean, bi pieza dira, eta naizta ezin dituzun bereizi, zaila da ez konparatzia. Ni oso eskertua nago, eta uste dut fine egin dutela, eta gainera badakite emanaldi asko egin dituztela, eta hor da biltzala, eta historia honen alde asko eman dutela. Nik uste dut antzeslanak badula zerbait, hasi naiz nik komentatzen, normalean liburutegietan egiten dugun bakarkako lan hori gaur kolektibo bilakatu nahi genuela soldasali honetan, antzokiak ere jendez lepo egoten dira, ez gure etxean liburuarekin gauden bezala, ez bakarkako ariketa horretan, Antzeslanak nik uste laguntzen duela, ikusten Ibrahimaren bizitza, Ibrahimaren historia baldin bada ere, milaka direla, Irundik, Hendaiatik eta beste leku askotatik igarotzen diren antzeko istorioak, eta horri neurri hartzeko nik uste Antzeslanak bai egiten duela lan bikaina, kolektibotasun horretan. Bueno, alde batetik posten naiz, zeren eta liburuaren abiapuntzko intentzioa edo txostena liburu bihurtzearen arrazoietako bat bazen baita ere, nolabaiteko bisibilitatea ematea. Eta hau ez da bakarrik Ibrahimaren historia edo Ibrahimaren memoria, baizik eta egunero gure herria zeharkatzen dutenen, eta guk Hendaia Irunaldian bidasoa gainean ikusten ditugun hoien testigantza bat, eta ahots bat haie guztiei emana orduan, bada kausarekiko, eta liburuak eta antzerkiak laguntzen baldin baduzu ikusten hor atzean, eta beste persona horiek ere ordezkatuak noaz baizan ditzen, bazan hori helburuetako bat baita ere. Bai, nik uste dut bakoitzak bere gogo eta egiten duela, eta askotan zaila dela digestioa egiten baita ere, zeren eta jartzen zaitu ispilu baten aurrean, eta pentsatzen duzu, eta nik zein nezake, nik uste dut, eta galdetu izan didate, guk zein genezake, nik uste dut, ez da, errexamai galdera horri bakoitzak bere bizitzatik eman berti berantzuna, eta askotan pentsatzen da, parte hartu nezake, hemen zera, baina gauzarik xumenak ere importanteak direla, eta da, gai hauetaz askotan hitz egiten dugu. Edo WhatsAppean zirkulatzen dute txistiak edo bideoek batzutan. Edo gure lagun artean, edo afaritan etxean, eta gelditzia, pentsatzia, duda bat sortzea ere badala erantzuteko modu bat. Orduan, nik uste dut,
galdera horren aurrean ni aurkitu nintzen, eta galdera horren aurrean jartzen da jendea gero, eta naturalena iruditzen zait, baina gero erantzuna bakoitzak bere eskalatik bilatu behar dio. Eta erantzunik txikiena, xumeena ere, bada zerbait, bat hemen gaur egotia, ontaz izketan. Baita ere. Galdera, askoren aurrean egon zara, solasaldi askotan parte hartu duzu, aurkezpen askotan, prentsa horrezko asko, elkarrizketa asko, gustokoak eta ez gustokoak. Horregatik, nik eskerrak eman nahi dizkizut hemen hurbildutako guztien izenean, hala eta guztiz ere, hainbestetan egon ostean ere, dena jaman duzulako, interesgarria izan da oso harra, suposatzen dut denok egongo garela ados. Amertxar Saudi Santia, esker mila Nafarroako liburutegira hurbiltzeagatik, eta, bueno, hemengo liburutegi honetako ateak beti izango dituzu zabali zuretzako eta zure lan guztientzako. Mila esker zuei eta hurbildu zareten guztiei eta zuri ere bai. Hola, bestela ardi galdu bat bezala ibiliko nintzen, baina hartzaion bat. Aurkitu eta eskerrik asko denei ez plazer bat izan da benetan, naiz eta gaia minbera izan, bueno, minbera hortan niretzat aberasgarria da, hau dena baita ere. Eta laguntzen dit pentsatzen segitzen. Eta beti da berdintsua eta ari antzekoa, baina beti da berria, eta beti ateatzen zaizu zerbait berria, eta pentsamentuak duda berri bat eukitzen du, eta horreatik niretzat aberasgarria da baita, eta mila esker plazer bat izan da baita.